Ariketa honetan berriz eskatzen digute konfigurazio asinkrono honetan erlojua ontara dagolako konektatuta bakarrik, eta ez ontara eta ontara. Zenbatzaile honen denbora diagrama ateratzea, edo ikustea ze sekuentzia egiten duen zenbatzaile honek erlojuaren arabera. Edota zirkuitu hau aztertzea. Orduan esan bezala, aztertu ezagun gauzak. Hemen baditugu, 3 JK flip-flopak. Beraz, gogoratu beharko dugu, hauen egia taula zein den. Gero ikusten dugu esan bezala sinkronoa dela, erlojua honutza dago konektatuta, honen erlojua dago konektatuta Q ontara, Q lehendabiziko ontara, beste honena dago honen kontrakora, Q marrara, Q bat marrara, hau Q0, Q bat Q badira. JK flip-flopoien sarrerak denak ikustazue VCC, zeren zirkuitu hau kuartusekin dago marraztu da, VCC da bat, beraz, JK guztiak ikustazue batera daude, orduan egia taulan ikusiko dugu horrek zesan nahi den, zer egiten duten, eta zirkuito osoaren irterarak 3 flip-flopen Q irterak. Zein dago? Vale. Q3, Q2 eta Q bat. Hau hemen ditugu zenbakia. Orduan, asinkronoa denez, denbora diagrama bat egin, erlojua dena jarri, marraztu hemeneko guztiak, CLK guztiak, eta aztertu behar dugu da bizi. Honek egiten duen guztia, tarte horretan, gero horren arabera honek egiten duena, eta gero honek egiten duena. Vale? Prozesua beti horrela egiten da, eta horrela jarraituko dugu. Orduan, esan bezala, da bizi. Denbora diagrama bat marraztu behar dugu. 3 ditugunez 8 periodokineko izango zen, hemen 10 edo, bakarren gehiago badukagu. CLK marrazten dugu, eta gero aztertzen dugu hemen, ia ditugun gauzak. CLK hau honi sartzen zaionez, pues irterau Q bat jarri behar dut hemen. Q bat. Eta baita ere esaten digute 3 hasieran daudela 0-ra. Beraz, hau dago 0-an. Eta beste gauza bat. Zer gehiago? 3 flip-flopak aktibatzen dira gorakako erlojuaren momentuetan. Gorakako momentuetan. Beraz, aldaketak izan behar ditugu gorakako honetan, bolotxoa izango baginitu hemen, pues berakakoan izango zen. Hau ere garrantzitsua da, bale? Guztia jarriko ditut, eta niri ere gustatzen zaidan bezala, hau, konfirmatuta, hemengo marratxo hauek ere gustatzen zait jartzea. Periodo guztiak ez berdintzeko. Igual, argiago ingo ditut momentu bat ez. Venga, gero, koloreak aldatuko ditut. Neko izango da horrela xe. Venga, bai, ez da zuek ikusiko ditut, nik uste baretz. Hor geratuko zaizu arbela, dena den, deskriptzioaren, estekan, ados. Periodo guztiak argi ikusteko, eta gero, marrazterakoan ere, akatsko txiago egiteko, eta alineatuta egoteko, aldaketa guztiak hor txigertatuko dira, behintzat lehendabiziko honetan. Ja, kolore hau berrez jarriko dut. Nirea, listo. Q bat. Bale, Q bat, ununtza dagoenez konetatu da, pues Q0, Q bat marra behar ez dugunez, hasi nahiteke, hasi behar ez ditut bestinikoa jarri. Venga, aztertu behar dut, zer egiten duen honek, eta orduen jarri behar dut hemen JK flip-floparen egia taula ikusteko, pues honek egiten duena. Garrantzitsua, noski. Habixek dira hemen ditugune flip-flopak, tresnak edo osagaiak, beraz, kombinazio guztietan zer egiten zuen honek. Honek, 0-0 baldima dira, 0-0 baldima daude sarrerak erlojua ailegatzen denean, honek egiten duena da, irtera ez aldatu, ez dio zer ez egiten. Berrez, 0 bat ailegatzen baldin badira, hau da, reset bat egitea bezala, bat 0, hau da, set bat egitea bezala, batera, jarriko zuen, eta bat ailegatzen baldin badira, flip-flop honeko nertzen du, eta irtera alderaztu egiten du. Hau da, JK flip-flopen sarrerak. Beraz, sarrerak guztiak batera dauden ez den bat guztian, alderazten egon behar da. Bat, haure bat, hemen konetatu, bat hemen. Orduan, zer egin behar du, Q bat, erlojuaren hasieran dago zeroan, eta erlojua ailegatzen denean, zer egin behar du, pues batera jarri. Eta mantendu behar du, urrengo arte. Bat. Zer egin behar du hemen, bere sarrera beti daudenez batera, alderaztu. Zeroan. Zer egin behar du hemen, batera jarri. Alderaztu durako, hemen alderaztu. Zerora, venga, dena jarriko ditut, alderaztu batera. Lehendabiziko flip-flopa erlojuaren denbora guzti hauetan edo erabakitze momentu guzti hauetan dago erabakia bartzen. Alderantzten rato guztian. Ia gero zezen baki ematen digun honek, nola segon behar da. 0, bat, 0. Ados? Bale, orain. Goazen bigarrenera, lehendabizikoa aztertutu. Eta behiratzazue, hemen ditugu clear eta preset
sarrera sinkronoak dena daude batera, horrek esan nahi du flip-flopak daudela funtzionatzen normal. Beti daude batera, beraz hauek, naiz da marrazki honetan agertu, kuartusekin daudelako eginez, ez daukate eraginik analisi honetan. Venga. Aztertu ezagun honen CLK, begira, honen CLK sarrera, erlojuaren sarrera dago konektatuta onutza. Beraz, CLK bi da seinale hau bera eta bigarren flip-flopak Q2 hartu behar ditu erabakiak, bere CLK goraka duanean, hasieran dago zeroan, vale? Eta honek hartu behar ditu erabakiak, bere erlojua da lau gora doanean, hemen, hemen, eta hemen, aurreko periodoaren, bai, bikoitza, denbora bikoitzan. Orden, hemen zer egin behar du, bere sarrera daudenez batera, tak, alderantztu. Noiz arte, onutzaino ez bakarri, baizik eta onutzaino, bere zeleka hemen aldatzen delako. Zer egin behar du hemen? Bat, alderantztu. Noiz arte, onutzaino. 0 eta 0, bi periodotan. Hemen zer egiten du? Alderantztu. Noiz arte, onutzaino. Alderantzteko berriz, onutzaino, alderantzteko berriz. Orduen balioak hauexek izango ziren. Bi periodonaka balio hauek. Aztertu ezagun honen, hirugarren da. Begiratzazue, honen bere CLK dago konektatuta honen alderantzizkora. Q2 marrara. Kuartu zen, Q marra ez daukagu, baina alderantzten badegu, hemen izango genuke Q2 marra. Orduen, bakizu zer egin behar dudan? Hau alderantztu, hau irudikatu behar dut hemen alderantztuta, venga, Q2 marra, ia bi hori, alderantztuta, venga, hasieran bat, gero bihurtzen da zeroan. Horaxen, marraztu dena, akats gutxiago egiteko, gauzako lertuta ez daukagu marraztu beharrik, erabaki dezakegu balioa berabiltzea, berakako momentuan, baina nik nahiago dut hemen akats gutxiago egiteko. Orduen, honen balioak dira gorakakoaren kontrakoak, eta bere forma hauxe da. Eta hauxe izan behar da, urrengo azkeneko flip-floparen bere erloju sarrera, CLK iru. Ikusten duzen bezala. Kubimarra da CLK iru. Eta honek, bolotxorik ez duen ez hemen, hartu behar ditu bere erabakiak, honen gorakako momentu hauetan. Hemen, eta hemen bakarrik. Beste nekontan ez. Beraz, Q2, hemen irudikatzen badegu, eta hasieran esaten badigute zeroan dagola, hemen esaten duten bezala, 0 hori egon behar da 0, noiz arte? Onutzaino, zeren bere zeleka, bere erlojoa ez da aldatzen, onutzaino, arte. Gero hemen hartu behar duen erabakia, bere sarrerak batera daudenez, alderantztea. Alderantztea gabiltzen. Ordo jarri behar da. Batera hemen, eta noiz arte egon behar da? Onutzaino. Egon behar da bat, lau periodo horietan, goiko erlojaren lau periodoetan, eta hemen hartu behar duen erabakia, alderantztea berriz. Bere sarrerak batera daudenez. Noiz arte? Hemen ez dago, beraz, geratzen da 0, gure denbora diagrama tarte honetan, eta hemen ditugu gure zenbatzailearen balioak. Ikusi ditugu periodo guztietan zer daukagu, hemen, 0, 0, 0 daukagu. 0, 0, 0. Hemen, 0, bat, 0, bat. Ikustazu, sekuentzia ez da zenbaketa normal bat, baizik eta 0tik pasatzen da, irura. Guazten honuntza. 0, bat, 0. 0, bat, txoin marko, hemen, periodo, 0, bat, 0, eta hori jartu dute erdirago, 0, bat, hemen, bat, 0, bat, 0, bat, urrengoan, bat, 0, 0, hemen, bat, 0, 0, urrengoan, bat, hemen, bat, 0, bat, 0, eta hemen 0, 0 bat, 0, 0 bat, eta hemen 0, 0, 0 berriz. 0, 0, 0 berriz, sekuentzia hau jarraitzeko, ziklikoa izango delako. Beraz, zenbaketa da 0, 3, 2, 5, 4, 7, 6, eta bat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, zenbakiak emitxe. Zenbatzaile honek, asinkronek, ematen duen zenbakia, hau izango zen, eta zenbaki bezala, hemen daukagu. Ados, horrelaxe ateratzen da, konexio hau daukagula. Hau dago konektatuta Q2 marrara eta Q batera. Baina ikusten duzue jarraitzen dugula
betiko prozesua egiten, lehen da bizi aztertzen. Onena, konfirmatu asinkronoa dela, onena, gero onena, eta ikusi gero ze zenbakia ditu. Vale, aurrera.